saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Eta Hurbiletik saioarekin aurrera jarraituz, gaurkoan gonbidatu berezia daukagu, beste inguru batean ezaguna da politika mundua, baina gaurkoan beste gai batekin etorri zaigu onera, medikuntzarekin, Koldo Martinez, arratsaldeon eta ongi etorri xaloa telebistara. Arratsaldeon. Bueno, gaurkoan inguru zaldatu zaitu. Bale, oso ongi, bai. Moldatuko zara, ez da? Saiatuko naiz, behintzat. Oso ongi. Lehenengo galdera guztioi egiten dizueguna, konte guztunun jaio zinen, eta, bueno, zeintzuk dira zure oroitzapen horiek. Ja, bueno, ni jaio Eskoriatzan, Gipuzkoan, jaio nintzen, eta umetan Arrasatera joan nintzen bizitzera, eta egia da, galdetzen diatenean, non jaio nintzen, beti esaten dut Arrasatekoa naizela, baina Eskoriatzan jaio nintzela, beraz, Eskoriatzan jaio zen Arrasatear bat naiz. Eta oroitzapenak, ba hori, ba, umetan Eskoriatzan eman dituen lehendabiziko urteak, eta gero, ez dakit, nire oroitzapen gehienak, ba, nolabait esateko Arrasaten hasten dira. Zeintzuk dira zure aurgaraiko oroitzapenak? Jo, ba, denetarik daukat, ez da, ba, bueno, Erdiko kalean bizi ginen, gazteleraz La Calle Generalísimo Franco uste du deitzen zela, eta guk beti Erdiko kale deitzen genion. Ba, bueno, ba, nire familiak pasteleria bat zeukan, han Erdiko kalean, horretik naiz ni hain gozo zale, hain laminero, bai, eta ba, eskola, kuadrilla, beti plaza ondoan bizi ginen, eta ba, beti txorromorropiku kailuken, eta futbolean ere jolasten ginen, ba, mamia zenba gustatzen zitzaidan, izeba batzuen etxera joaten itzela igandero, mamia jatera, eta holako katilukadak gertatzen zitzaizkiaten. Bueno, ba, nik uste dut, ba, ume gehienek daukaten oroitzapenak, ez da. Asko aldatu dira jolasak, ez, garai hartatik bai, gaur egungo eta araztuek bai, zertara bai, jolasten zenuten. Bago jolasten genuen txorromorropiku kailuke, polizias y ladrones deitzen genien hori, futbola, pilota, bueno, ba, genialean, pilotan eta futbolian ez ezik, ba, tresnari gabeko jolasetan. Eta noski, gaur egun umeek erabiltzen dituzten teknologia aparatu horiek gabe. Hori ez zen existitzen. Bai, ez zen existitzen. Oso, zer izan izan nuen aurra zinenean? Imaginatzen zenuen zure burua medikuntzan, lanbide horretan, ala ez? Ba, ez, nik obispo izan nahi nuen. Bai, hartzape espiku, bai, ez dakit, oropel hori eta jazkerak eta Eliza Katolikoak zerbait garrantzitsu eta polita baldin badu hori da, ez da, ba, ritualak eta guzti hori, eta nik obispo zera izan nahi nuen. Ez dakit zenba denporaz irauntzidan nahi horrek, baina bai, oain alde batera, guztiz alde batera eta alboratu da daukat noskiz itxaropen edo desi hori. Oso, ni horretaz hain bokazioz edo alabeharrez izan zara medikua, zure bizitzan? Ba, begira, nik batxilergoa bukatu nuenean, jo, ba, ban, puf, ba ez, egia esan ez nekien oso ongi zer egin. Politikak egin nahi nituen zinea, derecho, medikuntza, filosofia, kazetaritza, eta bueno, ba, ez dakit, bueno, aitari galdetu nion, eta esan zian, filosofia ez, ba, horik endu noen, amari galdetu nion, eta orduan, ba, bueno, ba, sartu nintzen medikuntzan, ba, gustatzen zitzaidalako, bai noski, baina ez politika edo zinea edo filosofia baino gehiago, ez dakit, egia esan ez dakit nola bukatu nuen hor. Oso, nola gogoratzen duzu zure gazte garaia? Ba, nik hor, a ber, niretzat gazte garaia, bueno, batzuek esate dute, ez da, ba, gazte garaia oso gogorra dela, eta nik asko disfrutatu nuen gazte garaia, asko disfrutatu nuen, alde batetik asko ikasi nuelako, nik ikasle hona nintzen, uste dut hori esan dezake dela, baina parrandan ibiltzea ere asko gustatzen zitzaidan, eta gero nik gazte garaian, bueno, basi nintzen, ba, gauza garrantzitsuetaz kezkatzen, ez da, ba, politikaz, pentsatzazu, karo, ni gazte nintzen, bastakit hemen, tremendozko diktadura bat zegoenean, ez? Eta askatasunerako grina eta borroka hartan, ba, oso gazte sartu nintzen, eta
bueno, niretzat, ez dakit, gaztedia izan zen oso etapa polita nire bizitzan, zenola, eta berazgarria. Zenolako testu ingurua zenuen zure gaztaroan? Beno, ba, alde batetikan, ba, frankismoa, goratzen naiz, ba, zenolako errepresioa zegoen, alde guztietan, ez bakarrik errepresio politikoa, errepresio ideologikoa, errepresio sexuala, esan nahi dut, eta nolabait, ba, familian eta nire familia beldurpean bizi zen, ezta? Eta ni gazte denbora hartan, ba, bueno, ba, sinitzen beste jente batzukin, ba, genituen beldur horiek gainditzen, ez? Eta beldur horren kontrako borrokak, ba, zoriontsu egin ninduen, nolabait esateko. Beraz, errebeldea izan zara, gaztaroan. Bai, errebeldea, baina baita ere zintzoa. Guztiz errebeldea, gustatzen ez zitzaizkidan gauzen kontrako rebeldia sakon bat izan dut beti, eta aldiz, gustatzen zitzaizkidenetan, ba, guztiz murgiltzen nintzen. Beraz, nik uste dut, eta zintzo, ez, gauza horiekiko. Beraz, ba, ez dakit, bi alde horiek argi eta garbi izan ditut lehen, eta uste dut orain ere berdin jarraitzen dudala, bai. Zenbat urterekin joan zinen gurasoen etxetik? Ba, karo, begira, bueno, ni 17 urtekin Ipar Ameriketara joan nintzen urte betez, itzuli nintzen 18 terdikin, eta ni medikuntza ikasi nahi nuen, jarabakia nuen medikuntza ikasi nahi nuela, gurasoak hemen Iruñan bizi ziren, eta beraz hemen eman nuen karrera guztia. Karrera bukatutakoan gurasoen etxetik alde egin nuen. Beraz, ba, 24 urtekin egin nuen alde gurasoen etxetik. Nire arrebak aldiz, Zaragozan ikasi zuen, medikuntza baita ere, eta noski, ba, beraz, askoz lehenago egin zuen alde etxetik, baina hemen, bueno, ba, hori. Ipar Amerika aipatu duzu, horretaz gain ere, leku askotan bizitzen zara, ala leku finkoetan egon zara bizi? Ba, ez, hombre, batez ere hemen bizi izan du naiz, ez? Arrasate, Iruña. Gasteiz, Iruña, eta bai, eta, bueno, Ipar Ameriketan bizi izan du naiz, uda hainbat udatan ere, ba, Irlandan egonan nago, Frantzian ere bai, baina bai, batez ere hemen, bai. Hemen. Baina pentsazazu baita ere, Nik hori, 17 urtekin zerean bizi izan nintzen, Ipar Ameriketan bizi izan nintzen, eta 1970-an zen. Eta handikan itzuli nintzenean, nik nolabait pentsatu egiten nuen, bastakit, ba, beste mundu batetan bizi izan du nintzela, inoiz bueltatuko ez nintzela mundu horretara, zein hain urrun zegon, ez, gure bizitza normaletik, eta bueno, eta gero noski, ba, hainbat eta hainbat aldiz joan naiz berriz Ipar Ameriketara, 1980-an ere beste urte bete eman nuen Ipar Ameriketan, Bronxeko ospital baten egon du nintzen lanean, beraz, bueno, bai. Eta nolako izan zen esperientzia hori? 17 urtekin zoragarria. Ikastera joan zinen? Bai, eman nuen urte bete, batxilergo azken urtea egiten, eta ba, esperientzia zoragarria, zeren, karo, hemen lehen aipatu dudan diktadura hori zegoen, eta diktadura horren menpe bizi ginen, txuri beltzean, nola baita esateko, eta 17 urtekin joan nintzen, ba, askatasunen herrira, Ipar Ameriketara, ez? Gauza bat, hemen libre zeuden, ziren gauza batzu handebekatuta zeuden, adibidez, ba, erretzea, alkohola edatea, eta barretar, baina askatasunen herria zen, eta egia da, nik askotan esaten dut, ez, askatasuna, batez ere Ipar Ameriketan bizi izan nuela, beraz askatasuna sentitzen, bizitzen eta dastatzen duzunean, hori da, eta gainera 17 urtekin, ba, hori da munduko gauzarik ederrena. Beraz gaurra izanen zen, ez? Handik onera bai, itzultzearena. Bai, eta gainera handik etortzea eta Opuseko unibertsitatean ikasten hastea, ba, bueno, nahiko kontraste gogorra izan zen, bai. Oso ongi, lan eta bizitza nola uztartu dituzu? Lana bizitzeko ala bizi lan egiteko? Bueno, nik uste dut bizi behar dela bizitzeko. Eta lana egin behar dela ez bakarrik lana egiteko, baizik eta lana tresna bada, ez da? Lana tresna bada zu zeu pertsonalki hobea gotzeko eta gizartea hobea gotzeko ere bai. Eta, bueno, bastakit, ez nuke esango lana egin behar dela bizitzeko edo bizitza lana egiteko erabili behar dela. Bien arteko nolabaiteko oreka bilatu behar da. Eta ez da erraza. Gustoko izan duzu zure lana? Bai, nik begira eman dut medikuntza egiten 37 urte.
eta bai, medikuntzaz guztiz maite mindurik eman ditut, hogeita mazazpi urte horiek, bai. Adinarekin aurrera, zure bizitzarekiko ikuspuntua aldatu joan da, ala ez? Bai, nik uste dut denei gertatzen zaigula hori, ez? Ba, gazte zarenean helburu batzuk dituzu bizitzan, eta gero ja, ba, zahartzen edo heldutzen zoazen neurrian, ba, helburu horiek aldatuz doa zurekin batera, ez da, eta gizartarekin batera. Bai, dudarik gabe, bai. Osongi. Bueno, gaurkoan hemen txexala telebistan medikuntza gaiaren inguruan hitz egiteko eseri zaitugu. Vale. Beraz, konta iguzu, pixka bat nolako izan zen medikuntzarekin izan zenuen harreman hori, hasiera batean, pixka bat zerke sortu zizun horrekiko zaletasuna, grina, ez? Vale. Kontatu iguzu pixka eta baztertu egin zen ituela gauza batzuk eta azkenan horretan bukatu zenuela. Bai. Baina... Ba, begira. Claro, helen nahi izan dizut, ba, batxilergoa bukatu nuenean ez nuela garbi zer egin, ez da? Baina nik uste dut, hor buruan nituen egin nitzakeen edo ikasketa guztiak, ba, beti gizartearen gan pentsatuz nituela, ez da? Eta, bueno, medikuntza, zergatik azkenean bukatu nuen medikuntza egiten, ba, pentsatzen, ez dakit, hori bakizu adinarekin, ba, zure lehengo asmoak eta aldatu egiten dituzula, edo birmoldatu egiten dituzula. Ez da, baina nik uste dut, nolabait, medikuntza ikasi nuela pentsatuz, medikuntzaren bitartez, gizartea hobeago zenezakela edo nezakeela, ez da. Eta nik uste dut horrek bultzatu ninduela azkenean medikuntza ikastera. Medikuntza oso profesio gogorra da, eta gainera neure nik... zera intensiboak, zaintza trinkoak egin izan ditut, eta gogorra da, alde batetik, ordu asko sartu behar delako ikasten, ez da beste karrera batzu bezala, medikuntza egiteko ordu asko sartu behar dira. Gero, medikuntza trinkoak dira oso, nolabait esateko, gogorrak, zeren azken finean, heriotzarekiko daukazun harremana oso hurbila da, zure gaixoak oso gaixo kritikoak dira, hilzorian daudenak, hor muga horretan, bizitza eta heriotzaren arteko muga horretan daudenak. Ordu asko sartu behar da, guardia pila bat egin dut nik, eta beraz, jai egunak eta eman ditut ospitalean, milaka, nire lagunak, hortik zehar zoazen, zihoazten bitartean. Baina era berean baita ere egia da, espezialitate honek, medikuntzak eta baina batez ere espezialitate honek bizitzari buruzko beste ikuspuntu eta ikusmolde bat irekitzen dizu, ez? Erakusten dizu bizitzaren gauzarik niminoenak baloratzen, bizitza zer benetan zer den ikasten, bizitzan zer den garrantzitsu eta zer ez bereizten, beraz, bueno, bai. Aski ikasi duzu, ez? Bai, ala espero dut. Hogeita mazazpi urtetak. Bai, ala espero dut, bai. Zer uste duzu gainera tokatu zaizun arlo honekin harreman zuzena izan da, zer iritzi duzu eutanasiaren inguruan? Bueno, ni argi eta garbi, eta horrela esan dut, eta hainbat artikulutan ere aipatu dut, ni eutanasia eta suizidio lagunduaren aldekoa naiz, muga batzuen barruan, muga batzu argi eta garbi jarri behar dira, baina muga horien baitan, nik ez daukat inolako problemarik, eutanasiaren alde eta suizidio lagunduaren aldekoa naizela esateko. Momentu honetan, ez dakit noiz emango duzuen programa hau, baina ari gara, bueno, Madrileko deputatu kongresoan, ari naiz beste talde politiko batekin, nerea ez den talde politiko batekin, lege proposamen bat egiten horren bidean, eutanasia eta suizidio lagunduaren despenalizazioaren bidean. Osa, noin medikuntzan ditugun baliabideak ongi erabiltzen ditugula iruditzen zaizu? Ba, neurri handi batean ez. Nik uste dut, badago, behira, momentu honetan gizartean badago joera bat, edo zein problema txiki bat daukazunean, berehala medikuaren gara zoaz. Eta nik uste dut horrek, nolabait, gauza asko esaten duela daukagun gizarteaz, ezta? Problema txikiak
izatea normala da, problema handiak ere bai, baina batez ere problema txikiak, edozein problema txiki da, jendeak, edozein problema txiki duenean, ba, medikoaren ganadoa, ba, ez dakit, ansiolitiko edo hipnotiko eta barre eskatuz, ez? Nik uste dut, maila horretan ez dugula ongi erabiltzen. Eta gero, horretan hasita, gero, ba, beste maila, goi maila batzutara ere, joaten bagara, gauza bera gertatzen da. Medikuntzak hainbat eta hainbat tresna eskaintzen digu bizia hobeagotzeko, baina askotan ez ditugu ongi erabiltzen. Honen inguruan, ba, ez dakit, farmakoen inguruan, edo eta txertoen inguruan, ez, ba, gauza asko esaten dira, pelikula asko agertzen dira honen inguruan, eta errealitate, ba, oso gordina gertatzen dela munduan ere badakigu, ez? Bai, baina begira, begira, adibidez, momentu honetan badago txertoen kontrako mugimendu bat gure gizartean. Eta ni guztiz txerto zalea naiz. Eta ez da bakarrik jarrera, jarrera ideologiko bat, jarrera zientifiko bat da. Txertoei esker gainditu ahal izan ditugu 11.000 eritasun gure gizartean. Eta badira, adibidez, txertoak euren seme alabi jarri nahi ez dienak, ez da? Eta, karo, nire ustez jarrera hori guztiz salagarria da. Zeren zur, txertorik jaso ez duten zure seme alabek. Alabak ez dira gaixotuko, nereek, nere seme alabek, txertoa jaso dutelako. Eta txertoa jaso dutenak egiten duten nolabaiteko hori da. Sare, babes sare bat, eta zure seme alabak ez dituzu txertatzen, eta eritasun horretatik libre geratzen dira, baina ez naturagatik, baizik eta gu beste guztiok txertaturik gaudelako. Eta beraz, ba, medikuntzak eskaintzen dizkigun tresnak ongi erabiltzen ditugun ala ez galdetzen diazunean, hau ere esatea ikustute guztiz beharrezkoa dela. Ez da jarrera ideologiko bat, da jarrera zientifiko bat, hori frogatua dago, eta hori ala da. Oso, ni medikuntzaren izaerari dagokionez, publikoa eta pribatua, zer nolako hausnarketa egin dituzu zure ibilbide osoan zehar? Bueno, a ber, ni gaztetan, bueno, dena publiko nahi nuen, ezta? Baina egia da, eta egia da, nire ustez gainera, biak direla beharrezko, publikoa eta pribatua. Lortu behar duguna da, arlo pribatuak, arlo publikoa jan ez egitea, parasitatu ez egitea, baina biak dira beharrezko, adibidez ikerketa mailan. Ikerketa mailan, ikerketa pribaturik ez balego, hots multinazionaleek eta industria farmazeutikoak, eta ez balute ikerketarik egingo, ba, ez dakit, mundu oso atzeratu batean biziko ginateke. Beraz, bien arteko kolaborazioa guztiz beharrezkoa da. Baina hori bai, arlo publikotik argi eta garbi izan behar dugu, arlo pribatuak ezin duela arlo publikoa parasitatu. Hori gertatzen bada, arlo publikoaren kontra doa eta beraz gizartearen kontra. Baina biak dira beharrezko oreka horretan. Geroz eta gaixotasun berri gehiago ageri zaizkigu gure gizartean, errealitate honetan, medikuntza prest dago hauei aurre egiteko? Ba, begira, gertatzen dena da, eritasun, claro, geroz eta gehiago bizi gara, eta geroz eta eritasun batzuk osatzen dituzunean edo desagertarazi egiten dituzunean beste batzuk, beste berri batzuk agertzen dira. Zer gertatzen da? Ba, noski eritasunak agertu egiten direla eta hoiei aurre egin behar zaiela. Eta ezin dugula ze eritasun sortuko den aurrikusi. Eta beraz, eritasun berri bat sortzen denean, orduan medikuntza jartzen da horri begira eta ea nola tratatu edo nola prebenitu. Eta nik uste dut hori ere ari garela egiten. Adibidez, hor daukazu giza immunoskasiaren virusaren sindromea, IES eta guzti hori agertu zen, eta berehala ikerketa mailan hainbat eta hainbat diru eta hainbat pertsona jarri ziren hori ikertzen, eta gaur egun IESaz ez da ia inor hiltzen, eta orain dela 10 urte denak hiltzen ziren, gainera oso epe laburrean. Beraz, hor medikuntzak aurre egin dio nolabait, edo erantzuna eman dio eritasun berri hori. Horri, baditugu beste batzuk, adibidez, Alzheimerra. Momentu honetan ez daukagu Alzheimerren tratamendurik. Baina poliki-poliki ikertzen ari gara eta
soluzioren bat aurkituko zaio. Zegertatuko da orduan, ba, Alzheimerrari erantzuna aurkitzen zaionean, beste eritasun berri bat sortuko da. Eta beraz hori da... Beti denboraren kontra, ez? Bai, eta hori da bizitza, azken finean. Denborarekin bat eta denboraren kontra aritzea, ez? Bukatzeko honekin, ikerkuntzan beharra dina ibertitzen dugu, gaur egun. Claro, hori da ondorik saku bat bezala, ikerkuntzan. Ez dugu beharraina inbertitzen. Geroz eta gehiago inbertitzen dugu. Adibidez, momentu honetan, Nafarroan, adibidez, hogeita bian onartu genituen aurrekontuetan, iaz baino diru askoz gehiago sartu dugu ikerkuntzan. Baina lata guztiz ere gutxi da. Zer gertatzen da? Ba, diru kopurua fijoa dela, ez? Eta, noski, banatu egin behar duzula, ikerkuntzan, tratamenduan, eskubide sozialetan, hezkuntzan, etxe bizitzetan, eta barre, eta barrez. Eta nik uste dut ikerkuntzan dirua sartzea oso onuragarria dela. Zeren sartzen duzun euro bakoitzeko, gero emaitza, ez epe laburrera, baina epe ertaina edo luzera emaitza asko handiagoa da. Zer gertatzen da, ba, batzutan jendea horretaz konbentzitzea oso zaila dela. Zeren jendeak nahi du diruaz erantzun bere alako erantzunak eta bere alako emaitzak. Eta ikerkuntzan hori ez da gertatzen. Zuk orain euro bat sartzen duzu ikerkuntzan, eta euro horren emaitza, pues igual, 20 urte beranduago lortzen duzu. Beraz, guk ere txipa aldatu behar dugu. Baina bai, ikerkuntzan inbertitu behar da. Ikerkuntzarik egiten ez duen herri, gizarte, mundu batek porrot egingo du. Gizartarekin konprometitu beharra dugu. Bai noski, behira, nik badaukat horre niretzat mito baden eta lagun baden Aristoteles deitzen da, ezta? Jesukristo baino 500 urte lehenago jaio zena. Eta Aristotelesek argi eta garbi izan zuen gizakia animal politiko bat dela. Beraz, gizarte batean bizi den animalia bat garela eta bakarrik ez gara deus. Pertsona bat bakarrik ez da deus. Besteon beharra daukagu eta besteek ere gure beharra daukate. Eta beraz, beste hoiekiko, besteekiko konpromisoa gizatasunaren funtsean dago. Ez badaukagu konpromisorik, ba, berriz, hori, gizarteak porrot egingo luke. Natura behar bezala zaintzen dugula uste duzu? Bueno, nik uste dut natura zaintzen dugula inoiz baino gehiago. Inoiz baino gehiago, zen orain arte naturarekikoago kezka handirik etzegoen. Eta mugimendu ekologistak eta orain dela 50 urte sortu ziren, lehendabiziko kezka, naturarekiko kezkan benetazkoa, ezta, eta eratua, eta erakundeak, eta hola. Eta ez bakarrik erakundean ekologistetan, baizik, eta baita ere estatuen erakundeetan, ezta, eta instituzio politikoetan, eta hola. Eta nura, natura bai zaintzen dugu, horrere muga jarri behar da. Zeren batzu nahi dute beste gauza guztien gainetik natura jarri, eta beste batzuk ez diote inolako garrantzirik naturari ematen. Eta hor, oreka jarri behar da. Ezin dugu, nire ustez behintzat, ezin dugu progresoa, ezin dugu hazkundea geldiarazi natura zaintzeagatik, baina ezin dugu ez da ere alderantzizkoa egin. Beraz, hor oreka bilatu behar da. Eta oreka hori bilatzea zaila da, ez? Oreka bilatzea beti da zaila, bai. Zeren, oreka hori konsensu eta adostasun baten ondoren dator. Eta beraz, ba, bi mundu enfrentatu eta bi ideologia enfrentatu horien artean, ba, nonbait jarri behar da oreka. Muturretara joatea ez da ona. Ez alde batera, ez bestera. Bidaiatzea gustatuko duzu? Bai. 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 Nik beti esan dut, ez dakit, hobekien gastatu dudan dirua bidaietan izan dela. Bai. Zai bidai mota gustatzen zaizu? Ba, begira, nik oraindik ere egiten dudana da motxila bat, hegazkina hartu adibidez, eta lehendabiziko gabeko hotela hartu, eta gero ikusi. Ibili eta ikusi. Noski, joaten naizenean, Ortizear joaten naizenean, ba, badakit gutxe gora bera, ze bidai egin nahi dudan, ze leku ikusi nahi ditudan, eta barretabar. Baina hori da,
ez dakit, bidaiatzeko modua. Motxila eta hotela lehendabiziko garentzat. Eta gero, ba, irekita egon. Beraz, abentura zalea. Bai, bai. Bai, abentura, bueno, niela hon batek asko, askotan esaten zuen, abentura eroa izan daitekela, abentureroa zuhurra baldin bada. Bakarrik bidaiatzea gustoko duzu, ala jende gehiagorekin? Ba, begira, gaztetan bakarrik joaten itzen beti. Mm-hmm. Zergatik, ba, edozein lekutera zoazelako eta bakarrik baldin bazaude, ba, lehendabiziko egunean, ba, bueno, soporta garria da. Bigarrenean askoz gutxeago eta ja hirugarrenean ba, jende norbaitekin hitz egin behar duzu eta oain, aztakit, oain dela ja inbat eta inbat urte, ba, nire bikotekidearekin joaten naiz eta mm-hmm. generalean, eta noski lagunak elkartzen bagara, pues ere bai, baina bai, guri nire bikotekideari ere asko gustatzen zaio hori, horrela bidaiatzeko modu hori, eta bueno, eta oso bidai politak egin ditugu. Mundu mailan herrialde asko ezagutu dituzu? Bai. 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 Bai, bai. Berdin izan zaizu, ezakite, maite duzu kontinenteren bat, beste bat baino gehiago, harritu bai. Zaituen lekuren bat, bueno, harritu, bueno, bai. Bai, ni, ba, ez dakit guztietan ibili naiz, ez? Eta harritu, niri, bueno, Afrika beltza, harritu ninduen eta maite mindurik nago Afrika beltzarekin. Eta gero, gustatu, baina benetan gainera Myanmar, Birmania deitzen zena. Niretzat izan zen aurkikunteen zoragarri bat, Birmania. Ez nuen espero, hainbeste gustatzea. Ez bakarrik paisaia, jendea, dena, zoragarria. Bai, jende, lagun guztiei esaten diet. Joan zai, alba duzue, joan zaitezte Myanmarrera, bai, Birmaniara. Ezagutzeko herrialderik baduzu orain buruan? Bai, ba ez dut, begira, ez ditut ezagutzen, ez Australia, ez Nueva Zelanda, eta, bueno, hor dauzkat. Gustatuko litzaizuke. Bai, etorkizun hurbilean. Bai, gainera, ni buzeatzailea naiz, eta, bueno, Australiako ba, koralezko barrera hori, eta ez dut ezagutzen, eta ez dut, ba, bueno, baina bai, hor daude, pendiente. Osongi, egun baterako, zer aukeratu zenuke txango bat egiteko mendia, la hondartza? Segun, udaldian hondartza, eta negualdian elurrik baldin badau, mendia. Mendia. Eskiatzeko, bai. Osongi. Iria ala herria, zer nahiago duzu? Bizitzeko iria. Bizitzeko iria. Bai, eta ahalik eta handiena. Eta ahalik eta handiena. Beraz, Iruña gero, horretan ez duzu... Bai. Bueno, a ber, Iruña niri asko gustatzen zait, ez bakarrik ba, bizitzeko oso hiri herri polita delako, baina baita ere, ba, ez dakit, Donostia hurbildu delako, Pirinioak hor daudelako, beraz, bueno, oso lekua proposa da. Bai. Hiri handia gustatzen zaizkizula aipatu duzu, bai. Zein... Zein duzu gustoko? Iruña baino asko zera handiagoak badira bai, eta munduan. Ba, dudare gabe Nueva York. Bai. Bai. Nueva York da, bai, ni oso gustora biziko nintzateke, bastakit, oain, ez dakit zenbat urte, Nueva Yorken, bai, hainbat urte, ez litzaidake zahartzea, en fin, zahartzea bertan, baina bai, eskaintzen dizkizun aukerak arlo guztietan, ez da, arlo kulturalean, musikalean, en fin, bai, bueno, zora garria, bai. Osongi, mitozalea zara, lehen aipatu diguzu, Aristoteles asko gustatzen bai, zaizula. Guztiz, mitozale, bai, porrokatua naiz. Lotxa ematen dit esatea, baina egia da, bai. Osongi, bizitokiak eman dizu zuri bizipoza? Bizitokiak bizipoza, bai, eske, bizipoza sentitzen baduzu, nonbaiten bizi zarelako da. Eta, ba, ez dakit, ni Iruñan bizipoza sentitzen du, bene-benetan. Baina gauza bera gertatzen zait, ba, ez dakit, hortizear bidaiatzen nagoenean, edo Nueva Yorken bizi nintzenean, edo udaldian Donostian nagoenean, edo bai. Bai. Azken finean, nik esango nuke, leku eta pertsona eta harreman eta lan bakoitzetik bizipoza ateratzeko gai izan behar zarela. Eta hori ere, ba, ez dakit nola baiteko, lan bat dela, oso lan polita eta beharrezkoa, baina bai, nik uste dut hori denok egin beharko genuke da. Bueno, mundua ederki ezagutzen duzula esan diguzu, baduzu ongi eta lasai egoteko leku sekreturik?
ongi eta lasai egoteko leku sekreturik. Ba, bai. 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 Ez diguzu kandatuko. Bai, bueno, Andaluzian dago, bai. Osan. Eta aldu dan bakoitzean ara alde egiten dut, bai. Osan, jo, eso palitza da hori ere. Irakurtzeko liburu gustokorik baduzu? Bai, noski, bueno, ba, badira milaka. Baina begira, momentu honetan ari naiz, tampoka bida gazteleraz irakurtzen, Ipar Ameriketako japoniar batek idatzia, tampoka bida, eta nago, bueno, bai. Eta gero beti rekomendatzen edo gomendatzen dudan liburua Aristotelesen Etika Nikomako. Nikomako hori etika. Nik uste dute, bueno, bata, tampoka bida novela bada, eta filosofiaren arloan Nikomako hori etika. Osongi, filme bat? Oi, ba horre ere, hamaika mila aipatuko nituzke, baina begira, zerbait aipatzekotan, momentu honetan ematen ari diren Animales Nocturnos, Tom Fordena, ezagutzen duzu Tom Ford, arropa diseinadore ikaragarri on hori, bere bigarren pelikula da, lehenbizikoa zen A Single Man, Un Hombre Solo, zoragarria, eta hau, bigarrena da, potentea, ez baduzu ikusi, komendatzen dizut benetan, Animales Nocturnos. Osongi, hizkuntzaren inguruan, zenolako ibilbidea evoluzioa bilakaera ikusi duzu euskararen gan? Bueno, a ber, karo, kontzen egunean, gauntzaren egunean ere etxean komentatzen egon du ginen, ez da? Ni goratzen nahi zunbetan, ba, karo, nik gazteleraz ikasi dut, denpora guztian, ez? Ni alfabetatu nintzen, 18 urte nuelarik Ameriketatik etorri nintzenean, abuztu batean itzuli nintzen, eta handik bi astera euskaraz alfabetatu nintzen, edo hasi nintzen alfabetatzen. Bueno, bilakabide oso positiboa ikusi dut. Orain hainbat eta hainbat aur, nahi dutenek, noski, euskaraz ikasteko aukera daukate, nire denboran ez zegoen aukera hori. Gizartean euskara, eta begira, eta adibidez ari naiz Arrasateko giroaz, ba, euskara oso gutxi entzuten zen, familietan ere euskara gutxi erabiltzen zen, ba, ziren, egoratzen naiz, nire familian ere, ba, banituela osaba izeba batzu, bueno, ba, zirenak euskara zale amorratuak, eta adibidez guk tio eta tia esaten genien, eta asarretu egiten ziren, osaba eta izeba, eta bueno, bale, eta beraz, nik uste dut oso bilakabide positiboa egin dela. Oraindik asko falta zaigu euskara guztiz normalizatzeko gure gizartean, baina aurrera pauso galantak eman ditugu. Aurrera pauso hoiei begira, ze pauso eman behar ditugu adibidez Nafarroan euskararen normalizaziora iristeko? Ba, nik begira, nik uste dut guztiz momentu honetan hainbat eta hainbat jente ari da eskatzen lege, euskararen lege berri bat. Eta nik uste dut, bueno, bat, alde batetik ez daukagula gehiengorik parlamentuan hori egiteko, eta beraz, ba, bale, eska daiteke, baina ez badaukazu gehiengoa, ezin duzu lege aldatu. Eta areago esango nuke, gehiengo politiko xume bat izan da ere, ni ez nago euskararen legearen aldatzearen alde. Zeren eta behar da, euskarak iraundezan, euskara normalizatzeko gizarte batean, ez da bakarrik gehiengo politiko bat behar, baizik eta konsensu sozial sakon bat. Eta momentu honetan hori ere ez daukagu. Eta beraz nik uste dut, euskara normalizatzeko, batez ere hemen Nafarroan, behar duguna zera dela, ez? Nafar gizarteak uler dezala, onar dezala, benetan onar dezala, euskara ere gure hizkuntza dela, Nafar guztion hizkuntza dela. Eta hori lortzeko hainbat eta hainbat pausu eman behar dugu, oso zuhur jokatu behar dugu, poliki eman behar ditugu pauso horiek, inork ez dezan izan inposizioaren sentsazioa. Egia da, oposizioa hori ari dela mugitzen eta hori ari dela saltzen, ez da? Baina nik uste dut hori zuhurtziaz jokatu behar dugula. Eta aldugun guztia egin, benetan, Nafar gizarteak sentidezan, jabetu dadin euskara ere Nafar guztion hizkuntza dela. Eta horrera ailegatzeko, oraindik falta zaigu.
zoritxarrez. Eta ze tresna erabili beharko genituzke kontsentsu hori lortzeko. Bueno, ba, nik uste dut, begira, daukagun baskoentziaren legea garatu behar dugula, dekretu foral batzuen bitartez, euskara normalizatzen lagunduko dituzten lege eta agindu foralen bitartez. Orain arte euskararen legea, baskoentziaren legea, garatu da euskararen kontra. Eta guk egin behar duguna da alderantziz, euskararen alde. Baina hori bai, pertsona guztien askatasuna errespetatuz, euskara ikastea eta bar guztiz voluntarioa dela azpimarratuz, euskararen balioa atal eta leku eta maila guztietan argi eta garbi jartzen, egin gabe euskara eta beste hizkuntzen edo beste hizkuntzekiko borroka bat egongo balitz bezala, zeren ez dago, ez luke egon behar. Nik uste dut hori euskara baloratu. Euskara bere neurrian duen baloreakin eta duen mailarekin hor jartzea eta argi eta garbi azaltzea. Eta hori, eta ez jartzea beste hizkuntza batzuen kontra jarri. Bueno. Azken finean, hizkuntzek denok aberastu egiten gaituzte. Eta hori da, nire ustez, gure apostolik handienetakoa. Hizkuntza politika dela, politikan dela eta. Horretan, kontzientzia oraindik gehiago piztu beharra dago. Bai, hau da, hizkuntzak aberasgarriak direla. Bai, hori da. Ez? Bai, hala da. Jorge Oteizak, oso lagun nuen, Jorge Oteizak, eta Jorge bete esaten zuen, berak gaztelera zekien bakarrik, eta esaten zuen, zenbat izun, eta gaztelera esaten zuen, ez? Eta zer, bost hizkuntza dakizula, ke horror, esaten zuen, bost herrialdetan jakingo dute, esaten duzunak ez duela inolako interesik. Baina, bueno, ez, baina egia da. Hizkuntzek aberastu egiten gaituzte. Eta hori da nik bidaltzea gustatuko litzaidaken mezurik garrantzitsuena. Bukatzen hasteko harremanak lantzeko moduari dagokion. Ez aipatu iguzu, iria nahiago duzula bizitzeko, baina badakigu hirietan eta herrietan, ba, jendeak harremantzeko duen modu hori aldatu egiten dela, ez? Bai. Ze uste dut honen inguruan? Bueno, herrietan, herriak ere asko aldatu dira, ez da? Ez dakit oso jente gutxi bizi da herrian. Osa, badago hiriaren eta herriaren arteko konpenetrazio handi bat momentu honetan. Ez dakit bizi zaitezke Ultzaman, baina zinera Iruñara etorri, edo erosketak egitera Iruñara etorri. Eta beraz, nik uste dut, harreman horiek sakondu egin behar direla, ezta? Eta hiriek eskaintzen dituzten zerbitzu guztiak herrian edo herrietan bizi direnentzat asko hurbilago egin. Eta gero, pues beti bezala, jendeak nola sortzen ditu harremanak, pues lanean, erakundetan, euskararen aldeko mugimenduetan, edo sindikatuetan, edo emakumeen talde feministetan, emakumeen bortizkeriaren kontrako erakundetan, haurtzaindegietan, eta barretan. Nik uste dut hori bultzatu egin behar dela, ezta. Bai hirietan, bai herrietan, eta bai hiriaren eta herrien arteko harremanetan. Oreka hori lortu zen. Bai, hori da. Oso, ongi bukatzeko, zoriontsu izateko errezetarik baduzu? Bueno, bakizu, zoriontsu izatearen definizioa bakoitzak eraikitzen duela, ezta? Eta adibidez, nik zoriontsu izateko behar dudana, zuk zoriontsu izateko behar duzunaren artean, egon daitekela jauzi edo diferentzia handi bat. Baina nik esango nuke, nire kasuan behintzat, ahalik eta zoriontsuen izateko erabili izan dudan tresna. Eta da, beste baino gehiago ezarela pentsatu, beste inor baino gehiago ezarela pentsatu, beste inor baino gutxiago ezarela pentsatu, pentsatzen duzunari eutxi eta ez etxi. Oso, Nikoldo, mila esker, oso interesgarria kontatu diguzun eta plazer bat. Ba, plazerra niretzat ere bai. Oso, mila esker eta ongi izan gabon hauetan. Oso.
1888 urtean Iruñako lehen zabalgunerako proiektua aurkeztu zen. Egitasmoaren arabera 6 etxalde eraikiko ziren, Gotorlekua eta Iruña alde zaharraren artean, biztanleri gabeko gune batean. Zabalgunea gauzatu beharreko gunean, debekaturik zegoen inolako eraikuntzarik altxatzea, aspaldiko arrazoi militarrak zirela eta. Dena den, azkenik zabalguneko planoak prestatu eta lehen eraikuntzak altxatzen hasi ziren. Eraikin gehienak modernismoaren estilo arkitektonikoaren ezaugarriak oinarri hartuta diseinatu ziren. Nafarroko parlamentua edo justizia jauregia erraterako, erabilera militarrak 21. mendiaren hasierara arte iraun zuen, baina 2001. Urtean, kuartelak bota eta baluarte batzar jauregia eta Nafarroko auditorioa izeneko eraikina egin zuten. Lehen zabalgunearekin nahikoa etzelako eta arresiak hiriaren azkunderako aukerak mugatzen zituelako udalak, bigarren zabalgune proiektua prestatu zuen. Nafarroatik etorritako biztanleriari harrera egiteko beharrezkoa zen, hiria handitzea. Lehen aleginak 1901. Urtean hasi ziren eta Serapio Espartzak, Ildefons, Zerdak Bartzelonako zabalgunerako aurrera eramandako proiektuan oinarriturik. Iruñako lehen zabalgunea baino eremu handiagoa baterako proiektua aurkeztu zuen. Zabalgune berria Carlos III etorbidea eta Nafarroa behera etorbidearen inguruan antolatu zen, eta 1920 eta 1960 urteen artean gauzatu zen. Bale, Itziar Gomez naiz, geroa bai udaltaldearen bozeramailea eta zabalgunetako zinegotzia. Zinegotzia eta bizilaguna, beraz, oso ondo edo ondo ezagutzen dut auzoa, arazoak eta onurak ere bai. Bizilaguna izateak asko laguntzen nau lana egiten, ez? Auzoa ongi ezagutzen dudalako eta jendearen gandik hurbil sentiarazten nauelako. Jendearekin elkartzen naiz edo zein momentutan edo zein tokitan, merkatuan, kalean, paseoan eta bueno, lana errezagoa egiten da horrela. Bueno, udala eta auzoko auzolagunen bitartekari lana egiten dut. Horretarako korreo elektroniko berezi bat daukago, aprobetsatuko dut emateko, hau da, ensantzez gidoizabalguneak@pamplona.es eta korreoz aparte, telefonoa eta gero ni neu, nere burua, ez, edo zen momentutan prest jendea entzuteko eta elkartzeko ere hala eskatzen didatenean. Bueno, aurten esan dezakegu duela 100 urte Iruñak bere harresia hautsi zuela eta bigarren zabalgunera zabaldu zen. Hortik jaiotzen da bigarren zabalgunea eta bueno, Serapio Mujika udal arkitektoak diseinatuta nola diseinatzen du? Ba, bi ardatz nagusiekin, hau dira Carlos III etorbidea eta Nafarroa bera etorbideak eta bi ardatz hoien inguruan gaur egun ezagutzen ditugun manzanak edo etxe blokeak eta barruan patioarekin. Bere garaian oso diseinu modernoa zen eta esan dezakegu gaur egun oso diseinu erosoa eta oso ongi bizi dela. Lehenengo zabalguneak 1000 biztanle inguru ditu eta bigarren zabalguneak 21.000 inguru. Adinaren media edo auzoaren adinaren media oso altua da eta esan dezakegu hori auzoko arazo nagusienetariko bat dela. Horri aurre egiteko udaletik zer egin ahal dugu, ba, etxe bizitza utzik edo utzik dauden etxe bizitzak errekuperatu, errehabilitatu eta alokairura atera familia berriak erakartzeko nahian. Horretarako, ba, etxe bizitza lan edo bulego, lan bulegoa
erronka handian daukagu eta lan handia egiteko. Esaten dut etxe bizitzak edo gutxik dauden etxe bizitza asko direla eta horri aurre egin behar diogu auzoari bizitza emateko eta horretarako gutxik dauden etxeak okupatu behar dira eta famili berriekin edo aurrekin bada askoz hobeto. Ezaugarrien nagusia zein da niretzat. Ba, aldi berean auzolagunentzat eta hiri osoarentzat espazioa dela. Eta horrek bere alde onak eta bere alde txarrak ditu, ez? Alde batetik alde onak bistan daude, hiriaren erdigunean bizi zara eta auzo guztietatik hurbil zaude, zerbitzu publikoak inguruan dituzu. Baina aldi berean auzo propioaren azpiegiturak ez daude, ez? Eta horretaz kesatzen dira auzo lagunak eta arrazoia dute, pues ez dakit zibibox bat, liburutegia, auzo elkarterako lokalik ez daude eta bueno, horri aurre egin behar diogu. Ze zerbitzuak daude Zabalgunetan, bueno, pues osasun etxea, ambulategia, unidade barrio delakoa, aurreskola, eskolak asko, baina batez ere kontzertatuak, institutoa, kirola egiteko hor daukagu ez polikiroldegirik, baina bai Larrabide eta Akuabide, antzerkia, horregatik aukeratu dugu espazioa, Gaiarre antzokia, baina ez daukate adibidez adinekoentzat vivienda tuteladas delakoa edo Zibibox duin bat liburutegiarekin, beti eskatzen dutela auzokideek, edo eskola publiko potentea de ereduaren eskaintza zabalduta, eta bueno, hortze, uste dut, hortze gaudela. Zeintzu dira behar nagusiak, eskuragarritasuna, oraindik hainbat etxetan ascensorerik ez daukate, eta bueno, auzoaren adina ikusita oso beharrezkoak dira, horretarako udal laguntzak badira. Mugikortasuna, denok dakigu trafiko gehiegi dagoela erdigunean, eta bueno, auzo lagunentzat aparkatzeko tokirik ez dago. Horren aurrean dakizuenez Zabalgunea maitagarriagoa egiteko proiektu batean gaude, trafikoa murriztuz eta ibilikoentzat espazioak sortuz. Hauen artean Txintxilla kalea, Bosquecillo kalea edo Sarasate pasealekua amableagoak egingo ditugu. Komertzio lokala ere bultzatu behar dugu, egia esan denok izango dugu buruan hirugarren edo Carlos hirugarren etorbidean zenbat lokal potentea daude kanpoko firmekin, baina komertzio propioa Iruñekoa aldemenean dagoena ez dago hain ongi eta hor ditugu pues betiko komertzioak, ez, Paulino Caballero edo Amaia kalean, Gorriti eta kale hoietan edo bigarren kaleetan dauden komertzio eta gaina Iruñeko komertzioak diren dendak hoiek bultzatu behar ditugu. Baditugu ere hainbat espazioak errehabilitatzeko, batzuk pribatua direnak, Alcázar Cinema edo Casa Socorro, Maristas kolegioa, beste batzuk publikoa direna, Casa Socorro edo bueno, Bitzia, hiriaren oraindik gelditzen zaigun Bitzia edo La Perla autobus geltoki zaharra. Eta hori garatzeko, bueno, martxan jarriko dugu prozesu bat, aztertzeko ongi etorkizunari begira zer nahi dugun eta nola egin nahi dugun, jakina auzokideen eskutik beti. Peri, Zabalguneteko plan berezia da eta datorren urtean gaurkotzea
tokatzen zaigu. Hala eskatzen dute beti auzo elkartetik eta gure konpromisoa, udal konpromisoa horretarako mahai gainean daukagu, egingo dugu. Duela oso gutxi, ez dakit aurreko astean, aprobatu genituen hobekuntzak, zeintzuk dira Gorritik kalean asfaltatzeko espazioak, Lizarra kalean ere bai, askatasunaren plazan sorua konpontzea hainbat tokitan, ongi erreparatzea zen gaizki dago, Bergamin kalean, justo institutuaren atarian kalea zabaltzea, eta gero zebra bide pare bat hobetzeko dirua ere jarri dugu, bueno, zebra bide aipatzen ditut bereziak eta garrantzitsuak dielako, zen badago Arrieta eta Maia kaleen artean eta bestea San Fermin eta Bergaminen arteko zebra bidea. Gero Monjardin kalean dagoen txakurrentzako espazioa hobetzeko dirua ere jarri dugu eta bueno, hala eskatu zigutelako auzokideek egin genuen auzo batzarrean. Pues argi daukat, Takoneratik Medialunara paseoan eramango nuke, parke horietaz disfrutatzeko, oso benetan ederrak direlako eta gero Medialunatik dauden bistaz ere disfrutatzeko, zen Medialunatik daukagon miradoretik bista ederra daukagu eta merezita lagunei erakusten. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.